Kaixo, Oiana. Kaixo. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon ongi etorri, Oiana. Eskerrik asko. Oiana, zer moduz hasi da denboraldia Zelaia sagardotegian? Ondo, oso ondo. Bueno, gu berez larun batean irikitzen dugu, baina ja hasieran egin ditu gauzatxo batzuk, eta batez ere ikusten da gogo askoz. Hasten dela, bai. Gogo asko izango da, batez ere, Oiana, aurten normaltasunez hasiko delako denboraldia? Bai. Alde batetik gu ere horretarako gogotsu gaude, ze izan dira 3 denboraldi gogorrak, mugekin, eta, azken finean ezin lan egin lasai eta normaltasunez, eta aurten, ikustaia maskaria gabe, jende kopuru mugatu gabe, eta kupelen bueltan zutik egotarena, jendeaia dago berreskuratzeko gogoz, bai. Gogotsu hasi da, sagardo gileentzat nolako aurre ikusten da denboraldi hau? Guk aurre ikusten dugu ilusio askorekin, hasten gera pentsatuz benetan jendearen erantzuna oso ona izango dela, lan egingo dugula ondo, eta sagardoa ere pentsatzen dugu, primerako sagardoa ditugula kupeletan, jendeak gozatzeko, eta orduan pozik, bai. Prezioak igo egingo dira, Oiana? Bai, baina prezioetaz hitz egin dugunean orain arte izan du da gehiago hitz egiten genuen sagardoaren ekoizpenari lotuta. Eta sagardoaren botila da batez ere merkatuan nola baiten berkokatu egin behar dana eta prezioa egokitu egin behar zaio. Orain arte, gure sektorean egondian kosto igoerak, bai kosto fijoak, bai kosto zuzenak, orain arte guk irentsi ditugu, baina iritsi da momentuan hori ezin zen horrela jarraitu, ezin genuen jarraitu. Botella merke dago, margena oso txikia da, eta sektoreak nahi badu aurrera egin, azken finean, botellaren prezioa ere egokitu egin behar da. Bai, botellaren prezioa da hori, eta gero da sagardotegiko otorduaren prezioa, ez da? Bi gauza desberdin dira, hori igo egingo da? Hor ja aukera zabalagoa da, eta sagardotegi bakoitza bere erara jokatuko du, eta egia da hori urtetan zehar junda egokitzen, junda berritzen prezioak, eta ez da egongo horrelako aldaketa hondirik. Gaur somatu den, aurten somatu den beste nobedadetako da, fidantzarena, ez da? Entzun da, eta jendea, ez dakigu beldurtu egin den, edo kezkatu egin duen gauza bat, nola dago fidantzaren kontua? Gure kasuan Zelaian ez dugu fidantzari jarriko aurten, momentuz. Baina bai egia da, izan da neurri bat, ala behar ez etorri dela, ikusita zer nolako arazoak etortzen ziren sagardotegian, zuk maila erreserbatu egiten dezu, toki horik gorde egiten dezu, beste bezeroi ezetz esaten ari zara, eta gero mai hori utxi geratzen da. Orduan pixka konpromesu hori lotzearren, fidantzarena egiten da simbolikoki konpromesu hori lotzeko, eta behintzat ordaindu duna deitu dezala esateko, ez gera jungo, jazta, maia libratu da, inork ez dizu azalpenik eskatuko, baina gu maiak ez ditugu libre ukina egun hortan. Bai, kontua da arduraz jokatzea, ez da? Bai, hori da, azken finean, baina egia da azkenek urtetan ikusi da, gero eta gehiago gertatzen dela, maiak geratzea utxik eta jendeari gero deitu eta esan, azkenean aldatu egu plana, esaten bai guzuegu, lan egiten dugu bestera batea eta enontzako hobeto gainera. Nolako guzta izan da, aurtengoa, Oiana? Aurten guzta, hemen bertan Euskal Sagardotik hitz egin da, txikiagoa izan da kopuruz, sagar gutxiago eduki dugu. Egia da hola tokatzen zala, ze bakizue sagarretan urte bat oparoa izaten dela eta hurrengo urtea txikiagoa. Horrela tokatzen zen, baina gainera udara oso beroa izan da, lehorra izan da, eta horrek egin du are txikiagoa izatea, espero duna, baina zerbait gutxiago. Hala eta guztiz ere 2 milioi kilo sagar jaso dira, Euskal Sagardorako, hortarako 500 hektaria erabiltzen dira guztira, eta 1,2 milioi litro egin dira Euskal Sagardo barruan. Ekoiztu da, bai. Eragiten duena, zer da, beroa, prezipitazio eza, zerke egiten dio kalte? Denaren batuera izan da. Bero gehiago egitea, egin du sagarroiek kontzentratuagoak izan direla, azukre kopuru aldetik, tanino aldetik eta izan ditugun aleak ur gutxiago izan dute, orduan horrek emate ditu, gero horrek ere sagardoan badauka eragina, eta txikia izan da, lehorteak eragindu txikia izatea. Eta horrek zaporean, adibidez, aurtengo sagardoaren zaporea, hau askotan egiten dugun galdera da, ez da, baina nolako zaporea izango du aurtengo sagardoak? Deskribatzea sagardoaren zaporea bat bezala, sagardotegi guztien
Zaila da. Azken finean, kupel bakoitzan, sagardo desberdina izango dugu, sagardoti bakoitza bere estiloa dauka, baina orokorrean esateko, egia da esan beharra daukagu, leno, ustarekin esan deguna, kontzentratuagoa direla sagarrak, azukre gradu gehiago ekarri dute, alkohol gehiago eukiko dute, orokorrean. Hori ongi dago jakitea. Bai, kontu zibili bardezut, Bai. Eta gero, kolore aldetik ere ikusiko dugu, kolore kargatuxeagoa dukatela, ez diala kolore argi-argi hoiek izango, kolore gehiona baituko dugu, eta hauan ere gorputz gehiago izaera askoko sagardoak esan dugu, hori da. Hori orokorrean, gero sagardoti bakoitzan eta kupel bakoitzan ongo diagora bera batzuk. Zuen sagardotegia zelaia sagardotegia da. Bai. Nola sortu zen zuen sagardotegia? Gure sagardotegia, berez baserritik dator. Gure aitonak sagardoa egiten zuen, baina bere ogibidea baserria zen. Berak behiak zituen, esnea saltzen zuen, eta baratzeko produktuak ere bretxan saltzen zituen. Eta sagardoa zeukan hor lagunekin batez ere edateko, eta gutxi gehiago botiletan ez zuen saltzen. Gero aita izan zen, hasi zena botiletan saltzen, eta hor erabaki beharra izan zuen, ez da, behiekin jarraitu edo sagardotara dedikatza. Eta, bere erabakia argi dago, sagardotara izan zen, eta gero ordutik gu jarraitu egin dugu. Hori da, aitonak, aitak, eta orain 3 aizpen artean daramazue sagardotegia. Gustora zaudete, zuen sagardogile ogibide honekin? Bai, ogibide eta bizibide bada, bizitzeko era bada, kasi. Baina, bai, gu txikitatik bizi izan dugu etxean, ezagutu dugu, eta iritsi izanean momentua aukeratzeko, ez da, zer egin behar dugun. Uste dut, 3 argi genuela, etxera bueltatu nahi genuela, eta sagardoarekin jarraitu, eta hortan. Aizu, Jana, sagardote egiten zutik, ala eserita zezuek bi aukera dituzu, Bai. Egia da, orain arte izan degula beti zutikako aukera bakarrik. Gero pandemia etorri izanean, eseritakoa plantatu genuen, eta ikusi genuen, jendea ere eroso zegoela. Eta era bakoitza baditu bere abantailak. Azkenean zutik zaudenean, batez ere kuadriak handitxoak direnean, dinamikoagoa da, mugitzen zera errexeago, bodegara ere errexeago juna etorria egiten dezu, mailan nastu egiten da jendea gehiago, eta hori oso ondo dago. Baina egia da, eserita zadenean otordu bat egiteko, ikusten dugula eserita dadenak hobeto jaten dutela, igual gutxixeago edaten dute, edo gutxio mugitzen dira, bi aukerakonak. Bi aukerak izate, zoragarri. Nola ikusten duzu etorkizuna? Sagardoaren beraren etorkizuna, sagardotegien etorkizuna? Sagardoaren etorkizuna nik uste dut oraindik ere badaukagula etorkizun oparoa. Sagardo munduan beti gaude aldaketak egiten, erronka desberdinekin, batetik esan dugu bertako sagarra lantzen, ikerketa asko daude martxan. Halako prestigio bat ari da irabazten, ez da? Bai, hori da, nola baiten hori egin nahi dugun lana hori da, ez da? Jendeak bertako produktua ezagutzea eta balorean ipintza ere, bai, ez pentsatzea hemengoa dalako ez daukala balorerik. Eta sektore moduan, sagardoa bere tokian kokatutaz nik uste dut, badaukagula aukera egiteko sagardo mota desberdinak, hasi ikertzen ere, bariedade batekoak, edo egurretan onduak, edo nasketa, edo produktu desberdinekin uztartuta, aukera oso zabala da. Hortarako egia da behar dugula, enpresak txikia gera, familiarrak gera, askotan enpresa txiki batek ezin du guzti horrekin aurrera egin, baina elkarlanean, bai.